Haupa, arratsaldeon aste berri bati ekiteko prest, gaur astelena eta eguneko hitza sekretua. Badirelako konta ezineko sekretuak, badirelako beste sekretu batzuk oharkabean jakiten ditugunak. Eta badirelako ere bizitza desberdin bat dutelako sekretupean bizitzera kondenatuta daudenak. Haiek sekretutik atera egin behar direlako eta barruan ditugunak behar bada gorde egingo ditugu, baina zertan lotxaturik ez badaukagu haiek kontatu egin beharko ditugu. Naiz eta jakin, sekretu hori jakiteak familian esaterako, familiaren historia bera alda dezakela. Ikusten duzuenez gaur, gogoetarako gairik ez zaigu faltako. Izan ere, My Way Out, hortaz hitz egin behar dizuegu pelikula horretaz, eta baita klub horretaz. Klubak eta pelikulak biek baitute izen berbera. Esan dizuet, batzuk badaudela, izkutupean, sekretupean bizitzera kondenatuta, baina ezer lotxatzekorik ez dutenez, haiek ere atera eta euren bizia kontatuko digute. Horrela abiatuko dugu, aste berezi hau. Etxe honetan, EITB-en ekin aniztasunaren astea izango baita. Badakizue, tarteka alako kausa bat hartzen dugula, eta gure edukiak horren gainean bideratzen ditugula, eta ostirala, trans errealitatearen edo trans ikusgarritasunaren nazioarteko eguna izaki, guk ere asteari alaxe emango diogu abiatzea. Hain zuzen ere, guzti hori, errealitate hori ikusgarri egiten. Eta horretan lagun izango ditugu, aurrena, Izaskun Arandia, bera baita pelikula horren zuzendaria. Berarekin ariko gara klub horren historia eta atzean dauden historio ez. Eta familiko sekretuak ongi eski ezagutzen ditu, horietako batzuk bereak ere badirelako, ea gero berak ala aitortzen digun, Iñaki Zid berak idatzitakoa da, behin batian Loiolan antzezlan hori liburu batean argitaratu dute, Donostia hiria jaso duelako. Eta mundua desberdin ikusten duen jenderik badela zorionez, eta horietako bat da, Carmele Gomez, arek koloretan ikusten dituelako, danak anestesia duelako, sinestesia duelako, eta horren gainean gaur, berde koloreaz ariko gara. Gogoratu non topatuko gaituzuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Hasi dugu saioa eta seguru saioan zehar dantzarako motiborik ere ez zaigulako faltako, ze dantza eta alaitasuna biak esku berdinetik datoz, eta alaitasunik ez da faltako ondorengo istorioetan, naiz eta batzuetan alaitasun hori garraztuko duen gorrokarik ere bate den tartean, ezta? Izan ere pertsonaiak bezain beste istorio biltzen dira My Way Out pelikulan, eta hori ongi aski dakinoski Izaskun Arandiak. Arratsaldeon Izaskun. Kaixo, hauxe duzu lehenengo lana, zuzendari gixan, ekoizle lanetan eta ere askotan ikusi izan zaitugulako, eta gero ere aztertuko ditugu, ze zu bazara historia horiek kontazale, historio txiki horiek, historia handiaren erakusleio diren historio horiek. Eta Jogurina Borobarekin hasi dugu gaur saioa, eta horrek ere erru pixka bat badauka, ze badakitarek emantzizula pista, Londresen bazela klub bat, eta hortik arrasto hortatik abiatuta iritsi gara pelikula honetara, ez? Bai. Erro guztia, esango nukez, berari esker ezagutu nun dantzaleku berezi hau, eta hori ja izan zen 2015 edo horrelako zerbait izango zen, Jogurinarekin beste proiektu batean lan egiten ari ginen elkarrekin, eta berak komentatu zidan bere ametsa zen The Way Out dantzalekura joatea, Londresera, eta ni oso maiz joaten naiz Londresean, urte askotan bizi izan nintzalako, eta nire bisitatako batean, Bikili jabea, dantzalekuaren sortzaile eta jabea, berarekin kontaktu egin nuen, eta larun bat gau batean joan nintzen, eta ezagutu nuen dantzalekua, eta bera.
Dantzalekua eta bera. Eta dantzalekuan zeuden beste 11 protagonista. 11 baino bost direlako pelikulako protagonistak, bata bera, bikili, nagusia, eta zuri lana ere nabarmen erreztu bizuna, zorionez bazuelako orain arteko historiaren zati handi bat grabatuta, ez? Eta hor material hori ere ongi etorri zaizulako, ezta? Bai, oso ongiz, azken finean, lantzalekuak orain apirilean 30 urte beteko ditu, eta 3 hamarkada hauen errepasoa egin nahi genuen, ez bakarrik dantzalekurena, baizik eta dantzalekuak ze suposatu duen transkomunitatean, ez? Eta hori erakusteko oso preziatuak izan dira bikilik bidali zizkidan 100 piko grabaketa horiek, artxibozko irudi horiek. Bost pertsonario horiek islatzen dute, kluba bera, tokia bera bizitzeko beste hainbeste modu, ez? Beste aipatu dugu, bikili sortzailea dela, bera, baina emaztea ere bai Leslie Walsh eta arek esaten duna, ez? Berdin dio zertara zatu zen, hemen zoriontsu izango zara. Bai. Eta jakinda zen nolako jendea zari garen, hortarako aukera hundirik ez dutela izaten normalean, eta batez ere orain dela 30 urte gutxiago izango zituztela, haientzat noski, The Way Out behar zuen iaia zeruaren pareko, ez? Bai, izan da, sozializatzeko, garai hortan sozializatzeko modu bakarrenetako bat. Eta gaur egun ere ez da leku bakarrenetako bat, baina bai da segurazki leku segurunetako bat, ez? Gary Love kantariari ere balio izan dio adibidez, bere artelana ezagutzera emateko, bere musika ibilbidean aurrera egiteko, ez? Bai, noski. Bai, aukera ematen zaie, ez? Hasieratik hor badago entretenimendu elementu bat, ez? Eta beti egoten da olako show bat, edo horrelako artistaren bat, abesten, edo ikuskizunen bat, eta Jerryri aukera horre mantzitzaion lehenengo aldiz, orain dela 10 urte paseak, ja. Eta zuri bereziki deigarria egin zitzaizun handi. Sartu zinenean, ikusi zenulako, eta sartzen zinen aldiro ere handi antxe zegoelako, adina zeren nagusixeagoa da, besteak baino, eta badaukadako irudi berezi bat, erdi auskorra dena, baina era berean ikusten dana aske sentitzen dela bertako pistan dantzan ari denean, ez? Bai. Gure lantaldean kariñoa handia diogu, handiri oso eskuzabala izan zen. Niri apuro pixka bat ematen zidan gonbitea luzatzea, ez? Dokumentalean parte hartzeko gonbitea luzatzea, baina nola larunbatelo juten nintzen aldiro bertan zegonez, azkenetariko, justo pandemia aurreko azkeneko grabaketan animatu nintzen eta eskatu nion, eta segituan baiet esan zigun, eta oso berezia izan zen bere etxean grabatzea, bere egunerokotasunea ikustea, ez? Eta horren parte izatea. Berak ere gogoa izango zuelako, lehen esan dugun bezala urte askotan sekretupean mantendutako hori kontatzeko, ez? Era berean berarentzat ere izango zelako etxeko lana, ariketa, barne ariketa bat, ez? Bai, noski. Eta, bueno, interesgarria da ikustea baita bere garapena, ez? Urteen zehar ze garapen polita izan duen konfidantza aldetik ere, eta nik uste konfidantza lantzeko lekua alduntzen lagundu diola toki horrek, ez da? Bai. Eta esaterako, azkenerako utzi dut naita kontrastean Anginekin, Cam Angel, bera da gazteena, eta berarentzat bertara gerturatzea da zoriontasunaren sinonimo. Pentsatzekoa da, hor adin salto bat badenez bien artean, ez? Zaharrena eta gaztenaren artean, batek eta besteak ere helburu desberdina bilatuko dutela klub horretan, ez? Bai, helburu desberdina, eta nik 5 pertsonaia hauek aukeratu nituen arrazoi batengatik baita, ez? Nahi nulako aniztasun hori adinean ere eta kulturen jatorrien ere egon zedin, ze esperientziak oso desberdinak izan dira, ez? Desberdina da bidez bikili eta handiren esperientzia, beraiek ja adin batekoak dialako, 70 urtetik oso gertu daudelako biak, eta beraiek aurrak nerabeak zirenean, eta gertatzen ari zitzaien hortaz jabetu zianean, ez zeukaten lenguaia bat hori espresatzeko, ez? Eta adibidez Cam edo Jerryren kasuan, gaztexoak dira interneta ezagutu dute,
garai kritiko horietan, ez? Eta horrek asko lagundu die. Esperientziak desberdinak dira, bai. Bai, izan ere 30 urteko historia du klubak, kluba bera ere aldatuko zen 30 urte hauetan, eta evoluzio hori izango da segurazki transmugimenduaren ere historiaren ispilu, ezta? Ze hasiera batean izan zitekeen festa giroa, gaur egun babesleku bihurtu da haietako askorentzat eta ala diote pelikulan, ez? Nik uste babesleku betidanik izan dela, Ze garai hortan, Leslek azaltzen du, nola hasiera batean, kasi sekretuki sartu behartzutela dantzalekuan, ez? Orain ez da horrela, baina bai da babesleku bat, sentitzen direlako aske, sentitzen direlako seguru, ez dutelako pentsatu behar horrelako jazarpenik edo biolentziarek jasoko dutela sozializatzagatik bakarrik, eta hori beste mota batetako dantzaleku edo taberna edo pafetan gerta daiteke, ez? Transexualitatearen ikusgarritasunaren nazioarteko eguna izango da ostirala, hain zuzen ere zinemetan estreinatzeko propio aukeratutako eguna, eta argi dago transexualez ari garenean, denbora askoan, gehiegian, segurazki, beti lotu izan direla transexualak bi lanbidetara, bata edo prostituzioa, edo bestela artistak, ez? Folklorikoak, besteak parre eginaraziko dutenak, jakin gabe askotan haien atzean gero sekulako tristura zegoela eta alare bestei parre eginarazi edo besteak ikuskizunen artearen bidez zoriontsu egin behar, ez? Bai. Bueno, nik argi neukan film alai bat egin nahi nuela, ez? Eta hor pertsonai guztik, historio neko gordinak eta kasu batzutan dramatikoak kontatzen dituzte, baina beti dago horrelako esperantza bat, horrelako alaitasun bat, bizitzeko gogo asko daukan jendea, disfrutatzeko gogo asko daukaten pertsonaiak dira, eta islatzen dute, dantzaleku honetara joaten den jendearen espiritu hori, ez? Filma bera ospakizun bat da, ez? Ospatzen da transkomunitatea eta dantzalekua bera eta dantzalekuaren sortzailea, ez? Eta nik uste dut, tonua ere bai dela ospakizun tonu bat. Bai, eta noski ikusten dugu, dantzan eta nolari diren, dantza izaten delako askotan norbera bere gorputza eta islatzeko modu bat, ez? Espresio bat, ez? Espresio bat, aske sentitzen da bat dantzatzen duenean, lotxari gabe, konplejurik gabe, esango dutenaren beldur gabe, eta horregatik dantza egiteko musika ere behar da, eta pelikula honetan musikak ere bere biziko garrantzia du. Izugarria, bai. 56 pieza daude, 56 abesti, eta hor nereko produktoreak papel oso garrantzitsua izan du, eta zuk aipatu duzu lehen Jogurina Boroba, nire Jogurina Boroba maitea, bere 5 abesti daude, oso aproposak iruditu zitzaizkidan filman sartzeko, eta gaina berari ere omenalditxo txiki bat egiteko, berari esker gaudelako hemen, ez? Gero Jerry beraren abesti pare bat ere erabili ditugu, gero Tea Party deituriko trans abeslari batzuen abesti bat ere bai, gero apropos filmaren zako sortua zen Happiness deituriko, zoriontasuna deituriko abesti bat, eta gero, disko musika pila bat dago. Esan dugu Londonen kokatzen da, zuk zer horrek London iria ere ederki ezagutzen duzu, bertan urte mordoxka ere emana duzulako, ez? Eta hiri batzuk egia da, gehiago lotzen ditugula alako askatasunarekin. Segurazki, transexualak eta izan direnek ere askotan sexilioa edo aipatzen den hori, ez? Beste hiri batzuetara jo behar izan dutelako hain zuzen ere, euren bizitza normaltasunez, edo bentsat askatasun gehiagoz eta aurrera eramateko, ez? Euskal Herrian ere, herritik hirirako saltoa izango litzake askotan, ez? Hiri batetik besterakoak, baina Londres egia da guk horrekin irudikatzen dugula. Zuk alde guztiak ezagutuko zenizkion Londresi, ez? Bai, argiena, ilunena eta dana. Ni neu sentitu nintzen oso aske, ez? Londresera jo nintzanean, nik uste hor nigan ere aldaketa bat egontzela, orduan imaginatu zaite trans pertsonek sentitzen dutena horrelako dantzaleku batea joaten dian bakoitzean, ez? Eta, Londresa way outera joaten da Inglaterrako baztar guztitako jendea,
eta kanpotik ere, Jerik aipatzen du, Kolonbiatik, Filipinetatik, Estatu Batutatik, bazter askotatik joaten da bertara jendea, ez? Badakitelako babesleku bat dela, ez, beraientzako. Zinemaldian ere hortxe izan genuen aurrera pentso bat, lehengo astean Madrilen aurre estreinaldia egintzen duten, eta gainera bakit kontent zaudela, Bikili eta Leslie Walsh ere bertan izan zirelako, ongi joan zen. Bai, oso ongi, oso ondo hartu zuten, eta beraiek beti oso pozik daude. Nolabait filma promozionatzeko aukera daukatenean, eta Edinburgora ere nirekin etorri zian, Donostin ere, Donostin oso ondo tratatu zituzten, eta zinemaldia benetan esperientzi izugarri izan zen, oso berezia, bai niretzat, pertsonalki eta beraientzat ere, ez? Pixkat izarrak balira bezala. Bai, izkutuan bizitzera ohitu diren hortan, bengoz, ez, fokua, eta foku publikoa beraiengan dago, eta pentsatzen dut horrek ere baduela beraientzat metaforatik asko, ez da? Asko, bai. Madrilen esan dut aurre estreinaldia lehengo astean, baina esan dugu ostiralean estreinatuko dela zinearetoetan, baina aurretik etxean, Tolosan, aurre estreinaldia. Bai. Oso pozik, amets bat da niretzat horre Euskal Herrian lehenengo aldiz zinean ikusiko den lekua Tolosan ere jaioterria izatea, ez? Oso polita ederra izango da. Ikusiko dugu, zertan geratzen den. Dena den, zu ezagutzen zaituenak izaskun, eta lehen ere aipatu dugu, ezta, zure lanen bidez, edo zuk ekoizten dituzun lanen bidez ere, historia osatzen duten beste historio txiki horiek kontatu zale zarela, transexualitatearena ere ez da berria, Zeizar Filmsen, zuk sortutako ekoiztetxe horretan adibidez, website bat ere egina duzue, ez duela asko, I am who I am, ez? Ni naiz naizena. Eta bertan ere, sariak ere mordoxka irabazi dituzue, website horrekin, eta bertan ere, historioak antzekoak kontatzen zenituen, ez? Bai, eta, hori izan zan pixka bat, lehen komentatu dizuten beste proiektura, ez, Jogurinarekin lantzen ari ginen proiektura, hause zan, ni naiz naizena, Geiturekin elkarlanean egin genuen proiektu zoragarri hau, eta, hor lanean genbintzala, garapen fase horretan, izan zen Jogurinak way out. Hor piztu zen poxpoloa, ez? Gero zu hartuko zuen, My Way Townen. Eta, ni naiz naizena geratu zen website zoragarri hortan, eta gero, eta hor ezagutu nituen, 10 atal dira, 10 pertsona zoragarri, bakoitza bere esperientziarekin, hortan ere ni asko fijatu nintzen adin talde desberdinetako jendea ekartzen eta elkarrizketatzen eta oso haien errelatoa osatzen, eta herri honetan errelatoa zari garenean ere borroka armatuaren eta harren inguruko azaritzen gara, bake prozesua, eta gaur egun bizikidetza hori nola landu behar den. Gai horietaz ari garela, zuk zer horrek ekoiztutakoa da ere non dago Mikel, ez? Horrek ere arrakasta izan duena, beharrezko zela denok ere azpimarratutako lan hori, eta horre ekoizle lanetan aritu zara. Alegia, zuk begian non jarri garbi duzula, ez? Badakizula, zure printzipioekin edo zure ustez kontatu beharrekoak diren horiek direla, ez? Gero ekoitzi eta bultzatu behar diren proiektu. Bai. Ez dakit, ni motibatzen nauna industria honetan jarraitzeko eta gauza historia kontatzeko hau da, ez? Ez nahi, ahotsik ez duten pertsonei ikusgarritasuna ematea eta plataforma bat jartzea, ez, historiek kontatzeko eta giza eskubideak hori bai izan da. Pasatzen da denbora asko proiektu bakoitzarekin. Zazpi, My Way Outen kasuan, beraz, iruditzen zaigu, gero pelikula destinatzea. Bukatzea ja, iruditzen zaigu, mirari txiki bat izan da. Eta hainbeste urte pasatzen dianez, benetan, sentitu behar duzu pasioa eta gogoa eta grina eta benetan oso barruan egon behar duzu eta gogo asko eduki behar duzu
historio hori kontatzeko, ze bestela estresa, krisiak denetarik daukazu proiektu bakoitzan. Orduan, benetan sinistu behar duzu egiten ari zaren hortan. My Way Outen esaten genuen etiketak kanpoan utzi behar ditugula. Bada beste etiketa bat ere egun ematean kanpoan utziko duguna, emakumeen zinemarena, baina oraindik ere beharrezkoa dena. Eta hain zuzen ere horregatik elkartu zarete zuek ere zinema munduan ari zareten hainbat emakume hemen elkartean. Emakume zinegileak ekimena ere aurrera atera duzue, eta horre ere oraindik ere badagoela, lana egiteke. Bai, hoen dela 7 urte sortu genuen hemen, eta hortxe jarraitzen dugu, eta guk ikusten dugu aldaketa egon dela, aldaketa gertatzen ari dela, eta instituzioek martxan jarri dituzten ekintza positibo horiek eragin positiboa izaten ari direla, eta emakumei aukerak ematen nahi zaizkiela zuzentzeko, eta erraztasun pixkat emateko diru laguntzak eskatzeko garaian, eta proiektuak aurrera ateratzeko garaian, baina oraindik izugarrizko arrakala dago, oraindik asko falta da. Indarra eta kemena, hemen, izena zuen, kemena ere izan zitekeen, eskerrak kemena ere eta indarra ere baduten aurrera egiteko, eta beste horretan ari zaretelako horri esker, My Way Out bezalako lanak ere baditugu, gogoratuko dugu, asteazkenean Aurrestoinaldia Tolosan, eta ostiralean zinemetan ikusgai. Hori da, bai. Horixen, zorte honen izan dezala pelikulak, atzean dauen kariño guztiak ere merezi duelako, ze gauzak kariñoz eta mimoz egiten direnean, denbora, hartu behar den denbora hartuta ere, kariño eta mimo horrek beti behar du saria, eta seguru orain ere izango duela jendearen berotasuna, saritza. Eskerrik asko Izaskun. Zuri. Goizero, hor begiranago, tabakotxean zatoz, gero ta okerrago. Hemen kontua hori da, gazteak ta komunistak. 1, 2, 3, 4. Dantzatuta bestera ikasteko asmoz, amets berria ezagutu, maitasun itxa xurlatu, izarrezpia oiukatu, entzun orain zu, ezin jakin noiz datorren baldarik onena, Birulau goazen, ezta? Seguru kantatu duzuela edo dantzatu duzuela, Iñaki Ziz, zuk eutxi aldiozu. Eutxi aldiozut arratsaldeon, eutxi aldiozu dantzatzeko tentazioari. Bai. Zezu ere artista hutsa zara. Bueno, hori esate dute. Bueno, ongi dago, baina zuk zer horrek ere sinisteko motiborik baduzu. Geroz eta gehiago, baina kostatzen zaite. Zezu zara fraile, kozinero, alegia, zuk antzerkia zari garela, gustatzen zaizu antzerkia bera sortu, antzerkia egin, zuzendu, atzean ibili, aurrean, oholtzan, ez da bazu mugarik. Hori da, bai, egia da, geroz eta gehiago, eta gainera aktore bezala hasi banintzen ere, orain ja, ez dakit noren iritsiko nintzen. Seguru, baiet, aurrera. Orain bintzat, liburu batez hitz egitea etorri zara, ze Donostia iria, kutxa saria irabazitakoa da, behin batian Loiolan, eta bertan antzeslan bat bada, nun protagonista bat baden, Inigo, baina protagonista bat baino gehiago, hainbat osagai ere baditu, ze Inigok momentu batean lanean publikoari esaten dion bezala, hemen bada amodio liberala, sorginak, metantzerkia eta feminismoa. Beraz, hemen antzeslan bat ez dagoenik ezin esango duzu, ze elementu guzti horiek batuta argi dago hor historio bat bazela, ez? Bai, badago. Historio asko daude liburu horretan. Eta dena historio batekin hasi bazen ere, gerora nire inguruan gertatzen ziren gauza asko ere kontatu nahi nituen, eta historio nagusia esan dezagun historio zar bat dela, familiako historio zar bat, baina gero gaur egungo historiak ere batu ditugu. Beraz, lehenengo aitortza, ze gaur sekretu eta aitortza asko izango da, lehenengo aitortza bada Inigo zuzer horri zarela. Ez? Iñaki, Inigo... Bai, nahiko nabarmena zen, besteak beste, hori, izenaren antzekotasuna, eta gero, zuzer horrek dramaturgia edo antzerki gintza berrien beka irabazi zenuen bezala 2008
batean, Iñigok ere alaxe irabazi zuen, eta hor badira pistak, nolabait ere esaten dute. Bai. Dena den, Iñigo bera da, protagonista nagusia edo behintzat bera da kontalaria, berak eramango gaitu eskutik, familia honen historian barrena, baina gero badaude beste 11 protagonista. Ze liburuaren hasieran dagoen aipuak dioen bezala, gu ez gara bakarrik bizi, inguruan jendea bizi da, eta guk gero horrek egiten ditugun krimen edo ekintza guztiek, gure ingurukoengan ere badute eraginik. Eta aipu hori gainera hartu baduzu, Lainoen Atlasa izeneko eleberri eta gero pelikula egintzen hartatik, han badakigu historio bakoitzan batetik testigu edo lekuko denak gero protagonista bihurtzen dela, eta liburuan ere antzeko zerbait gertatzen da. Bai, pilo bat gustatu zitzaidan liburu hori eta gero pelikula ere bai. Esan behar daukat, ez dakit zer gustatu zitzaidan gehiago, liburua edo pelikula. Zasketa esaten da, ez liburua da, ez dakit, kasu honetan, agian pelikula gehiago gustatzen. Eta beldurra duzu zure lanarekin berein esango te duten, ez? Liburua edo antzezlana? Ez legoke gaizki. Ez legoke gaizki. Ez gaude osoituta ere antzezlan bat liburura eramateak, ez? Eta badirudielako hori holtza gainean ikustekoa dela, baina gero liburuan ere bilduta geratze horrekin, balio dizu, zuk zer horrek buruan ere zure antzezlan propioa osatzeko. Hori da, bai. Agian ez daukagu ohiturari, baina egia da antzezlan pilo bat argitaratzen direla liburuan. Ohitura gutxi daukagu antzerkira joteko, are ohitura gutxi daukagu antzerkia irakurtzeko, baina zuk esaten duzun bezala, antzerkia irakurtzen duzunean, zuk egiten duzu zure antzerkia zure buruan, eta zuk imaginatzen duzu nola egingo zenuken, edo batzuek agian imaginatu dezakete holtzan, edo zuk imaginatu dezakezu kontatzen den tokian, ez? Kasu enten Loiolan, adibidez. Zuk lehenengo aitortza egin diguzu, zu zer horri zarela Iñigo. Bigarren aitortza, liburuaren hasiera-hasieran daukaguna. Hileta batean daude Iñigo eta bere ama, eta amak aitortzen dio, aizu Iñigo, akaso ni lesbiana izango naiz. Eta semea geratzen da zur eta lur, ze semearentzat ere ispilu gixako bat da, ze semea bera ere gehia izanik uste du bere burua nahiko liberala, nahiko modernoa, nahiko irekia duela. Baina, klaro, amak hori izaten dionean, igual ez tain liberala eta igual ez tain irekia. Hori bete gertatzen den gauza bada, eta nik uste denoi gertatzen zaigula, ez? Denok nahi dugu beste gu errespetatzea, eta oso argi ikusten dugu nik esplikatzen dizut zerbait, kontatzen dizut zerbait, eta zuk hori ulertu eta errespetatu behar duzu. Baina gero beste batek kontatzen dizunean, gehiago kostatzen zaigu, ez? Eta zuk esaten duzun bezala, ispiluan jartzen zaitu. Hau niri gertatu zitzaidan, nik... Hileta batean ere bai? Ez hileta batean, baina nik amari kontatu nionean, ni gehien nintzela. Amak esan zian, eta oso serio gainera, nik oso ondo ikusten dut, baina egia da niretzako zaila dela nire semea denean. Besteen semeetan oso ondo ikusten dut, eta oso arraza da niretzat... Eta berak ere Googleen bilatu altzun informazioa, ze protagonistaren amak ere hori egiten du, ez? Semeak esaten dionean, galduta ikusten du bere burua, eta esaten du, bueno, nunbaiten erreferenteak bilatu behar ditut, informazioa bilatu behar ditut. Bai, nire amak niri galdetuko lidan. Eta zure amak, protagonistaren amak bezain besteko ironia edo humore gogorra du? Bai. Bai, badu. Ezagutu behar dugu gura ere, ze hemen antzezlanekoa bintzak gogorra da, ez? Hiletaren erdian esaten du, bueno, tira, zoazte denak hemendik, ez egin hainbesteko negarrik, 104 urte zituen, eta ja ordua ere bazuen, ez? Bai, eta gainera, gerez eta gehiago ikusten dut, ama ari dela pertsonaia horretan bilakatzen, zeren gerez eta urte gehiago bete, orduan eta mingaina luzeagoa dauka. Eta haren ironiatik ere jaso alduzu apur bat, ze Iñigok ere badauka, ezta? Amak edadetua dela eta aitortzen dionean behar bada lesbiana dela, esaten dio, bai, zea, Txelo García Cortesen gizakoa, hor, alako erreferentziak eta ere badaudelako etengabe, ezta? Keinu horiek, jendearen konplizidadea edo bilatuko dutenak. Bai, esan bezala, lehen hasi ginenean lehenengo historiarekin, lehenengo historia 1926an kokatua dago. Agian, jende gehien bentsat ez da oso garai, bueno, esan dut, alaia, bez? Orduan, ekatzen dugunean gure garaiera, pixatu more hori, agian gure garaian esatu behar dugu, ezen beste 36. Hori da amaren historia, nun lagun bat baduen, ez? 80 egunean, burura etorri zaigu pelikula, Moriartitarrena, ez? Haiek ere bi emakume dadetu direlako, eta urteetan atzera egiten dute, eta esaten dute, bueno, egia dagu lagun ginela, sentimendu bat hor bazen, baina batzutan gaina tematzen gara, sentimendu horiei izena jartzen, zergatik ez. Gero denboraren ondorioz, bakoitzak bere bidea eraman du. Hori bada, 36an gertatzen den historia, baina lehen esan dugun bezala, ustez, trama nagusia hori denean, bapatean azaltzen zaigu tartean...
Xifi. Eta Xifiren aurretik, Engraxi eta Kandido. Engraxi eta Kandido. Eta haiek ere badute beste sekreturik. Hemen familia honetan denek daukate sekretua. Nik esan gruke hori dela ardatz nagusia, historiaren ardatz nagusia beraiek dira. Eta hor ja ez ustean harrapatzen zaitu, esatezu, ni despistatuta nengoen beste honekin, baina begira hemen zer bat horren. Bai, haien liburua irakurtzen duzu nenean konturatzen zara zenbat kapa dauzkan, ez? Eta joten zara salto egiten urte batetik bestera, eta urteak pasala kapak gehitzen dijoaz, eta sekretuak gehitzen dijoaz. Eta sekretu horiek ze ondorio dazkaten gaur eguneko pertsonetan. Bai, eta eskerrak izeba jenok, familiko argazki guztiak gordetzen dituen, ez? Horren bidez, argazkiek errepasatuz, familiaren historia ezagutu aldutelako. Zuk zer horrek argazkiek baino antzezlanak biltzen dituzu, ze zure antzezlan guztietan edo bada zuretik pixka bat, ez? Bai, biltzen ditut, eta gero askotan argitaratu gabe dauden antzezlan asko ere bai, nahastu egiten ditut. Batzutan, eta gainera nireak direlako, eta zatut, eske hau ja, nik oniburuz zerbait idatzi nuen, orduan, hau irakurtzera eta gehien hartzen dute antzezlan horretatik zeo zer, eta ekartzen dut onera, biltzen ditut unibertsu berdinean. Zuretzat antzerkia lanbide bat baino gehiago da. Atzen baten da liburu honetan ere, erabat keinuak egiten dizkiozulako antzerkintzari, ez? Autokritikatik pixka bat ere bada, momentu batean esaten da, lasai, euskeraz da, eta orduan euskeraz autoexigentziaren maila bajuagoa da, ez? Hor jakin badakigulako, eskaintza ere alakotan, ez? Edo euskera izateagatik ematen duela, jendeak kontsumitu behar duela. Amak ere aitortzen dio urtero joaten dela aste nagusian antzerkira, Arturo Fernandez ikustera. Claro. Horrer bai. Eta gero, hain modan dagoen autofikzio puntu bat ere baduela, ez? Bai. Agian erraixagoa delako niretzako hortik idaztea, ez? Beti idazten baduzu dakizun gauzetaz, askoz erraixagoa da, askoz naturalagoa da, eta askoz errealagoa da. Ez gustatzen sartzea ezagutzen ez ditudan tokietan. Naiz eta asko irakurri, eta noski beti irakurri behar duzu, eta beti informatu behar zara, ez? Baina egia da, zuk bizi izan baduzu, askoz erraixagoa da idaztea. Bai. Dena den aldarrikapenerako tarterik ere bada liburuan, antzezlanean, izan ere, Kandido bera ezkontzera doa, ez? Valentziagarekin lan egiten duen neska lagunarekin. Valentziagari berari ere marikoi deitzen dio jende askok, ez? Pentsatuta, kasu hortan bere homosexualitatea garrantzitsuagoa dela bere artea edo bere lana baino, ez? Marikoi hori, hala hitz egiten da, ez? Lehen aipatzen genuen bide hortatik, etiketan eta bidetik. Baina, karo, Kandidok bere despedidan ere, lagunak hortxe ditu, zuk loroloak dituzun horiek, ez? Hor ere, loroloen erretratu politia egiten duzu, Bai, baina egia da lorolo zinguratuak gaudela, edo nik bintzat ala ikusten dut, eta gainera ez dakit ez diegun garrantzi hori ematen, garrantzi esan nahi dut. Ez dugun ikusten zein gaizki dagoen lorolo hori izatea. Esan nahi dut, jontzaitezke futbol partidu batera eta lorolo abestu, baina egunean zehar, parrandetan, lanean, lagunekin, denbora guztian lorolo izatea, ez dira konturatzen eta... Bai. Egia da horro ere keinu bat egiten dutela, esan ez, hemendik urte batzuetara hau esaterik ez dugu izango, oso politikoki zuzena ez delako izango, baina, orain barkatzen zaigu, ez? Hori da. Joku hortan, gainera, uste dut ikuslea parte hartzen duela, Iñigok ere askotan zuzenean hitz egiten diolako publikoari, beste pertsonaiek ere bai, gero keinuak ere badaude, ez? Figuranteak esaten du, zuzeintzara, figuranteak nola tretzorik ez dagoen, ez? Figuranteak behar genituen, eta uste dut joku hortan, ez? Keinu horiek eta badaudela, nolabait ere ikuslea, bera edo irakurleak asuntan konplize sentiarazten duten. Bai. Horrekin, laugarren pareta hori austea asko gustatzen zait. Eta horrek egiten du jendea oso konplize. Bai, kasunetan irakurleak, eta gero oholtzan ere bai, publikoa. Ni irakartzen nuelako ere bai horrelako antzerki bat ikustera, eta orduan nik horrela idazten dut ere bai. Eta gainera, hemen denbora ezberdinak izan da, jolasten duzu horrekin, ez? Esan ez, karo, 36-ekoek ez dakite 2023an zer gertatuko den, baina nik badakit, orduan nik jolasten dut horrekin eta egin dezaket salto batetik bestera. Plano desberdinak dira, garai desberdinak dira, baina egoerak eta sentsazioak berdinak izan daitezke. Ez momentu batean Iñigok berak ere esaten du, ez? Nire ama galdua zegoen, ez nekien, ni bezain galdua egon zitekeenik, batzuetan amek ere segurtasun irudi hori eman behar izaten dutelako, ez? Eta gero horri ikusten du semeak esan ez, biok ere behar bada antzeko genbiltzan, ez? Bai. Denak daude galduta historio honetan. Urte guztietan agertzen diren pertsoneiak denak daude galduta, eta horrela garelako, ez? Suposatzen dut denak gaudelako galduta, eta gure bidea egiten dugu, eta bidea ez da inoiz bukatzen, beti ari zara zure bidea bilatzen. Orduan, hemen ere berdinak gertatzen da. Eta bidean egiten dugun akatsekin,
beste bide berri batzuk egiten dira, batzutan onak eta beste batzutan txarrak, baina bueno, horrek ere eragina du besteen bizitzetan. Eta askotan egiten ditugun horiek atzean badute errealitate bat, eta da bakarrik egoteari beldur garela, eta beldur horrek batzutan erabaki okerrak hartzera ere eramaten gaitu, beste batzuetan gure etorkizuna ere baldintzatzen du, ze bakarrik ez egotearren, bikote batekin segiko dut naiz eta bikote hori behar bezain ez ongi ezti joan, eta bakardade horri aurre egiteko modu asko dagoela. Kasu honetan nik uste, Iñigok badaukala beldur hori, baina bere amak ez. Bere amak pasatu beldur hori dagoeneko. Eta berak nahi duena da, maitasun hori edo maitasuna esan nahi dut bere arlo irekienean, berreskuratzea. Baina ez bakarrik egotagatik edo norbaitekin egotagatik, baizik eta hori berreskuratu nahi duelako eta horri ematen diolako garrantzia. Bai, eta bakardade horri aurre egiteko batzutan momentuan edo aldian aldiko konponbideak topatzen ditugu, argi gorritxoak eta dituzten lokal horietako batzutan adibide, eta kandidorenera itzuliko gara. Loroloekin batera, hori ez, ezkon aurreko gauean horietako batera joaten delako, eta bertan agertzen da beste pertsonai bat, spoilerri nola ez duen egingo izena, Xifi esan da. Xifi, ongi dago. Xifi bertan dago. Bai, eta ongi dago, ze hasiera berak bakarrik ikusten du, ez? Xifik ikusten du, gero prostitutak edo ez du ikusten, baina gero bukaeran deskubrituko dugu Xifi zein den, eta orduan esango du, karo, izenare horregatik alatzen zuen, pista gehiagorik ez du emango. Hori da, hor geratuko gara. Hor geratuko gara, ze karo, hor bai lehertzen dela ja historia. Ez, hor ja esaten duzu. Hau xezan, sekretu horik handiena edo, ze karo, putetxetara eta ere jendea sekretupean joaten da. Baina badirudi sekretu batzuek bestek baino zama gehiago dutela. Ze putetxera joatea sekretua izan daiteke, baina batzutan arro kontatzeko ere bai. Eta gero berriz beste sekretu batzuk badira zure bizitza osoa baldintzatuko dutenak alaxe bizi izan dituzulako. Kasu honetan bada sekretua eta gainera historio guzti hori bai da erreala, hori gertatu egin zen. Nire familiaren historia hori da eta ardatz hori hartuta idatzi nuen dena. Sekretu familiarra da, edo bere garaian bazen egia da ere bai, denborara eta urteetara ikusten duzu sekretu horiek agian ez dutela beste garrantzirik, baina bere garaian bazuten garrantzi hori. Edo guztiek jakintzat eman dituztela eta horregatik ez dela hortaz hitz egin ere egiten, denok badakizkigulako, ez? Hori ere bai, baina agian lehen isiltzen ziren gauza batzuk gaur egun ez dugu lertzen zergatik isiltzen diren, edo zergatik zioten beldur horri ez, baina bai, lehen horlakoak ziren. Horlakoak ziren. Zu 14 urterekin antzerkigintza ikasten hasi zinenean, ez? Eta Zurriolako ikastolako antzerkitaldean hasi zinenean, eta pentsatu altzen nuen inoiz antzeslanak eta ere idatziko zenituela, edo hori aixialdirako asmo bat zen eta gerora begira ze bide hartu duen? Ez, inoiz. Idaztearekin inoiz egia da. Txikiagoan nintzenean ikastolan eta desente idazten duela, eta gustatzen zitzaidan, baina gero, ez dakit burutik kendu nuen, edo ahaztu egin zitzaidan, edo agian, egiteari utzi nion, eta orain dela 5-6 urte bat edo hartu nion berriro idazketari, eta orain hemen gaude. Eta makina bat mundu sortu dituzu, Conchita Tou. Conchita Tou pertsonaia ere berezia izango da zuretzat, ez? Bai. Egia da oso berezia izan zela, joko asko mentzigun, asko, bai. Conchitak egiten genuena da, Conchita zen kriston maskara. Zen azkenean bere ahoan jarri zenezaken ezenitu nitzak, ez irainak, baina bai ironia handiko pulitak eta orduan hori maskara bat zen ez zinen zu, bera zen, orduan berak esaten zituen gauzak. Berak zuen errua, ez? Bai. Naiz eta han ere aitortuko zuen akaso, Conchita eta Iñaki ere antzekoak izan zitezkela Iñaki eta Iñigo bezala. Bai. Baina agian, ez dakit, fisikoagatik edo, beran eskizatagatik eta ni mutiezatagatik, agian... Distantzia gehiago zegoela ematen zuen, ez? Eta UBRGak ere zuretik baltzuen, ze hori ere, ez? Zure kurrikulumean hortxe dago. UBRGak eman zidana da, klaunean kriston habilidadea eta kriston tablak. UBRG egin genuen klaunean, klaun osoan, eta kriston beste maskara bat berriro ere, ez? Klaunak ere ematen dizu beste maskara hori, antzerkiak berez ematen dizu maskara hori, zeren naiz eta nik nire agoztaz hitz egin, antzerkia denean, zu jazen duzu maskara bat, pertsonaia bat zara, egia da hemen Iñigo dela, Iñaki naiz, baina Iñigo da, eta gustatzen zait Iñigo izatea, nahi da ez da Iñaki.
azkenean ubuk ere hori ematen zizun, kriston maskara handi ematen zizun. Bai, ura azkenen moldaketa bat da, baina, claro, gero zuk zer horrek idazten dituzunean bentaja bat daukazu, eta da, zure buruarentzat pertsonaiak idaztearekin, zuk erabaki dezakezula ze bide eman nahi diozun zure pertsonaiari. Ez dakit aurren erabakitzen duzun pertsonai hori zuke egingo duzun edo gero etortzen den erabakia, antzerki laburrean ere, alaxe ibiliko zara, aste honetan, Pabellon 6-en, aurrekoan aipatu genuen, antzerki arinaren jaialdia burutzen ari direla, lehengo astetik abiatuta, eta asteburu honetan zuen lana ikusi ahal izango da. Bai, asteburu honetan estrenatzen dugu Duze Dobre, lan berria, eta aurreko urteko Pabellonen egon ginenean, bertan ikasi nuen, nik idazten baldin badut nire pertsonaia, testu gutxiago jarriko dudala, zeren aurreko urtean kriston testua neukan, eta aurten esan dut, bueno, bestei emango die testu gehiago, nik testu gutxiago izango dut, eta askoz ere erosoago egongo naiz. 13 konpainiarekin, aritzen zarete hor, eta azkenean lagun artean aritze horrek, batzutan badakigu zer daukan, giroa hobea sortzen dela, baina beste batzutan arriskutsuago ere izan daiteke, ez? Bueno, gure kasuan oso giro ona dago, bai, eta gainera zure lagunak eta zure aktoreak hainbeste ezagutzen dituzunean oso erraixa da beraientzako idaztea. Eta ja badaukazu pertsonaia, eta badakizu berak egingo duela, eta badakizu nola egingo duen. Beraientzako ere erraisagoa da, zeren nik testuak beraientzako moldatzen ditut, eta niretzako idazten dut ere bai, orduan oso erraixa da, eta hiruok daukagun roi ona. Eta gero erronka duzu ez, gaizki lanarekin, izenburua etzan oso egokia izan, ze gaizki baino ongi atera zitzaizuen, publikoaren saria irabazi zenutelako, duela 2 urte, eta, karo, behin maila hori lortuta, bakizu, hori mantentzea, besterik ez da geratzen, ez? Bueno, nik uste dut gaindituko dugula. Bai. Venga, pentsatu nahi du baiet. Beti badituzuzuk erronkak, esaterako antzerki gintza bera txiki geratu, zineman ere, hortxe laburmetrai bat egin duzu, Larrotxeneko ikastaroetan parte hartuta, ez? Bertan zuzendaritza, eta gidoi gintza eta ikastarok izaten dira, eta atzelariak lana ere egin zenuten. Bai, hori izan zen, ez dakitu hain dela, 4 urte ere bai edo? Bai. Gidoi egin nuen, eta gero hautatu izan zen produkzeketeko, eta eta horrela ikusten dugu historioan ere saiatzen zarela kontzientzia zen, ez? Zuk zure lanetan beti iji, ajaja, humoretik gehiago, gutxiago, klaunetik, askotan, baino gero atzean ze mezu dagoen, eta horrela antzeko zerbait da, ez? Etiketa horiek, prejuizio horiek behar bada, atzean usteko garaia ere badela, ez? Bai. Nik uste dut humorearekin, eta ez beti, baina, bueno, humorea badela arma oso boteretsu bat mezuak bidatzeko, baina oso era suabean eta oso, ez? Jasangarrian bezala hori da. Gero hor geratzen dira mezu horiek, baina, bai. Zer pentsa eman behar duela, arteak ez da hori dela bere bertuteetako bat. Ikusi duzu gaur kontra gutxi egin dizu dela. Eta hori irratian ere trebatuta zaudenik. Ze bai pasan, ez? 15ean behin hortzik guztien ditugu, bai eta ez, eneritzekin eta olaiarekin batea eta hor ere gustatzen zaizu xixeatzea, Asko ez erresagoa da, hemen baino, hemen kamerakin da zailagoa da. Tentatuta egon du naiz, esan du, trebatuta zauden horrekin, nik aixixeatuko te dudan, baina... Bertan ere beste maskara bat, ez da ikusten, ez da ikusten, bakarrik ahotsa entzuten da, orduan asko zerrexago da. Bai, ez? Zuretzat ez dagoela trabarik, ez? Batean zein bestean, beti parte hartzeko prest eta lanerako prest. Hori bai. Horixe, batetik ikusleiko horaziko diegu hitzordua, asteburu honetan, izango dela, Pabellon 6-en, gainera aprobetxatu botua eskatzeko. Bai, mesedez, 10 bat, botatu horretu, ostiralean 7:00, larunbatean 7:00, eta igandean ordu batetan eta 7:00. Hori da, hor aukera, Pabellon 6-en, eta botuarena da, ze gero ikusleek aukera dute publikoaren saria aukeratzeko. Epaimaia, uste dut aurten gaina zorrotz xamarra dela. Bai? Bai, gero ikusiko dugu, zer nolako balorazio ematen duen epaimaiak, baina hori hitzordua, eta ordura arte itxaron gabe, edo orduan eta gero ikusita ze talentu duen gizonak gehiago sakondu nahi baduzue, behin batian Loiolan. Ikusi duzu gainera ez dizugula kantatzeko eskatu. Ez, mesedez. Atzo bestu nuen. Atzo beste estrainko bai, estrainko bat izan genuen kabareta zen. Eta? Oso ondo, baina hau nik ere idatzi nuen, orduan ere abesteak ez dituen jarri niretzako orduan. Oso erraix izan zen. Eta bida, kabareta, ematen dula gainera, loraldi moduko batean dagoela, aurreko batean ere aipatu genuen, ez? Hore, pixkanaka. Lotxak edo alde batera uzten ari ote gara, Iñaki, berba da, ez? Lehen, bakizu euskaldunak oso zurronak gara. Justo hasi bainaren beste aktoretatek esan zian, pentsa, igual, abestiren batekin jende altxa egiten da eta tantzaten du. A ber, Gipuzkoan gaude. Eta ez da gertatuko. Bueno, hemendik deia egingo dugu, ikustera joaten diren urrengoan, altxa daitezela eta ezatela. Eskerrik asko Iñaki, eta segi hori, eskuzabaltasunez, zure sekretua kontatzen, eta horiek artelan bihurtuz. Esker. Estimatuta Iñaki.
Estalizue gure Euskal Herria, Pintzo zena zabaldu berbizkun berria, Itzalzo kondoetan lore izotz bitxia, baina naren gainetik jauzen eguzkia. Hortxe, tarteka batzuek, ume batzuk buruan bazuten ez da berdea, eta ari nintzen pitzatzen, berdeketekiro, berde esaten dela erderaz, Karmele Gomez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta berde kolorez etorri zara zu gaur ere? Bai. Ez da kasualitate izango? Ez, gaur berde tokatzen da. Gaur berde tokatzen da, berde kolorea zitzegin behar dugulako, alegia gaur, espermatozoideak bueltan datoz. Bai, hori da. Baina horren aipatu behar duguna da, azkena hemen izan zinenean mundu guztia txundituta eta gozabalik utzi zenuela, zure kaskoarekin, zure betaurrekoekin, gerora uste dut, zuk askotan aipatzen diguzun hori biztarazteko modu ona izan zela. Gaur bestelako betaurrekoak ekarri dituzu. Bai, zergatik ez. Hori da, luzitzeko, ez? Besterik ez bada. Eta nola beti esaten dugun zu mundua desberdin ikusten duzula, esan duzu, ikusteko, hobeto ikusteko betaurrekoak jarriko ditut. Ze gaur, berde kolorea. Eta gaur, hor ikusten ari naiz. E-izkia. Bai. Zuretzat E-izkia berdea da. Hori da. Orduan zure izena bera nahiko berde. Karmele, 3-2. Bai, zentzorretan bai. Eta gainera berde koloreak badu berezitasun polit bat, berde esaten dugunean aitzatsirik gabe, koinziditzen du. Bi izki dituelako eta... Claro, eta berdea. Berde hitza berdea da. Eta hori ja nereta da. Borobila, hori da ja bingo. Ja bingo, ez da inmaiz gertatzen. Pleno. Eta orduan zuk ikusten duzun hori berde kolorez ikusten. Bai, hori da. Eta orduan prestatu dut ere ariketa bat, egia erran, honetarako lehengusu-lehengusinak aparte utzita lagun batzukin. Bai, ja familiarena ja erretako kartutxoa zen. Eta aurki soldata eskatzen hasiko zitzaigun familia ikusita zenbateko lana jartzen dugun. Orduan lagunak eskertuko ditugu. Hori da. Eta lagunek jolastu dute hemen ikusten diren hitz hauekin, hitz berdeak nire munduan behintzat. Denak izkiz josita. Hori da, badugu mendez mende, jende eta erne. Eta orduan, bi pertsonek, Larraitz eta Gaizkak, hemendik eskerrak ematen dizkiet, bere hautsarekin jolas egin dute. Eta ikusiko ditugu, eurek euren hautsarekin esaterakoan, nola ikusten ditudan nik. Nik nola baitera argazkia atera diet. Orduan, joanen gara mantxo-mantxo, bai? Eta, bueno, ez dakit, hemengo botanika momentu hau, ez da? Bai, botanika, bai. Hauek espermatozoideak ez dira. Hauek ja... Bai, bitxia izan zait, zeren erraten espermatozoideak esan beste, oraingoan. Ez, oraingoan ja izango litzake, bestelako itxura bat, ez dakit, pentsatu beharko dut, baina bai, izan daiteke... Bai, plumero gixakoak batzuk ere badaukate, ez? Bai, bueno, bale, plumeroak, bale. Espermatozoideak eta plumeroak gustatzen zait. Bai, horrengo eta parako, ados. Ez dakit, antza hartzen diozu ea bi pertsona ote dauden edo hiru? Ez dakit nabarmena den? Batek ematen duela ariak bezala dauzkala kanpora eta besteak bolatxoak, ez? Hortxe zure atzekaldean daunak adibidez, pantailaren eskuira hor daunak. Ematen du bolatxoak dauzkala eta honek gehiago ariak bezala, ez? Bai, hori da, testurak dituzte euren ahotsekin. Eta gero ikusiko dugu mugimenduan, bat eta besteak nolarituren diferente direla. Baina nebaduz hartuko dugu hitz bat, eta hasiko gara mendez mende. Mendez mende. Badugu alde batean, pertsona batek esandako mendez mende, eta beste aldean beste pertsonak esandakoa. Eta hemen ikusten da, behar bada, intensidadea, ez da? Eskuinean agertzen denak, pixkat apalago bezala ikusten da. Bai, ikusten da argixeago, ez? Soabeago, ilunago nola bezateko, eta bestea indartsuago. Hori da. Bietan hori bai ikusten da, mendez mende, bi
bi termino edo bi kontzeptu dituenez, bietan ere, batetik besterako bidea goraka egiten dutela biek. Bai. Gezitxoak, gereziak balira bezala, gerezien buztana edo kirtena balitz bezala, ez, goraka egiten dutela biek. Aizu, zure sinestesikoa zara? Ja, Akaso? Pentsa, eta orain deskubritu nik ere. Bai, begira, hartuta lehenbizikoa gaizkaren hitza, markotu dut lehenbizi ikusteko non dauden bokalen kolpeak. Eta dez hori da bereziki gora egiten duena. Hori izan kirtena. Hori da kirtena. Eta joko egiteko ikusi lau silaba horiek, mendez hori da hor goialdean ikusten dena pantailan, ezta? Eta gero beste bai, maila bere. Apalago. Egia da hitz, konposatua da, baina nahiko okupatzen du lau silaba ditugulako. Gerokoetan ikusiko dugu hori ez dela gertatzen, baina ikus dezagun nahi baduzu larraitzen mendez mende. Ea desberdina den. Hori da. Ikusten da, dez ere dela, kirtena hori deskribatu duzuna. Baina gorago iritsi dela. Bai, eta pixket estutzen da erdira, bere ahotsean. Bai, ez da inzabala. Ez da inzabala. Tarte gutxiago behar du. Bai, larraitzek gutxiago okupatu du hitzau esan. Normalen emakume hori gertatzen zaizue, gizonok ez dizu egulatokirik guzten. Gukatzen dugulatoki guztia, eta gero zuek bilatu hori gertatzen da. Sinestesian zorionez, hori ez da beti betetzen. Kaso honetan gertatu da, hori ez da beti betetzen. Kasualia deutsa zela legia. Bai, eta hemen dugu, aldaera, ez da? Hemen dez, ere goititzen dena, aritxoiek ere gora doaz, eta da zetaren kulpa. Eta zeta. Kolorea esan bezala, hori dezagun, berdea dela, eta testurak eta badira kontsonantenak. Jarrai dezagun, hemen ere, egingo dugu pixket spoiler, gaizka gehiago okupatzen du saio guztiak. Argi dago. Bai, edo horrengoan emango diogu, ez dakit, agian erango diogu gutxego merendatzeko gaitzen, ez da? Bai. Eta hemen ikusiko da gauza oso berezi bat, gaizkak egiten ditu ezkerrezko ingueiti eta larraitzek goitik bera. Ikusiko dugu. Silabekin. Jende, jende nik eratzen du jende, baina hauek egia da errandutela jende. Eta horrek ere diferentea da. Bai, nola ateratzen den. Begira, jen denez ikusten da mugitzen dela ezkerretan dagoena, niretzat mugimendu gehiago duz. Zakartxoagoa da bezala. Bai, ez? Ez dauka informa nabarmenik edo argirik. Hori da, eta gero eskuinean goian, agertzen da de suabe. Hori da. Joan gara horrengora, ara larraitzek alrebez. Bera egiten du, bai. Jen, de. Larraitzek esan du, gaur nik kontra egin behar. Bai, ez zoden elkarrekin egin zutenean, keba, bakoitza bere etxean edo dena erakoan, eta gero behaliziaten. Horren, hemen ez dago horretraturik. Eta hemen, larraitzen jende, bisilabak markatzen ditu pila bat. Eta G horrek hemen aritxuak ere ikusten dira goian, goitik bera. Eta horrengoa, erne. Erne, hemen errea ikusten da. Ernekoek logo gixara hartu behar duten hau. Badakizu ertzainako sindikatuak, ertzaintzako sindikatuak erne izena duela. Haiek gorri beharko lugete berde baino. Bai, baina sinestesiak denerako balio du. Hori da, bate daki. Baina behira, hori da, izenean ere alaixi dutenez. Bai, hemen gauza bera. Agian hemen gaizkak ez duen beste okupatzen, baina, eta larraitzek egin duzu haitz bat. Bai. Naita ere. Eta hemen ikusten dugu gaizkak berriz ezkerretik eskuin, eta hau da bere maitza, ezkerreko aldean ikusten da pila bat erre. Ikusten dituzu laukitxoak bezala. Oiek denak errea. Oiek dira erre Horregatik zure alkandoran erreari ere keinoa egin diozu. Bai, egia da bai. Jarriz dizkiot marratxoiek. Ez dizkiot jarri horrela zegoen alkandora tarandu, probestuko du. Hori dauka etik, berdea delako, eta gero marra horiek edo errearen hori. Bai, orden ni gaur, banaiz gerritigoiti Er. Bai. Pero originala. Zertaz gaur Gaur jantzi naiz, hori da. Eta, ikusiko dugu, larraitzek bere estiloan jarraitzen du, erne, goitik bera. Eta, goitik bera, osatu du nola baiteko zugaitz bat. Bai. Hortxe, hitzen errepasoa egin dugu. Hori eizkia dutenak. Gero beskotan aipatzen dugu, berez berdea den gauz bat, extraterrestrea bera nola berdea den, edo ala esan diguten behintzat. Horrela, sinistu dugu, bai. Zuk ze kolorez ikusiko zenuken, horrek ez duela loturarik, izan diteken beste kolore batekoa izatea zuretzat. Hori da. Zen naturaz eta ari garela, natura gehienetan berde koloreakin lotzen dugu. Bai. Eta badira animalia eta gauza asko berdeak, baina klorofila. Klorofila da
klorofila azkenean da, osagai bait, aipatu dituzenak, berdetzen gai dituena, ez? Klorofila, haizu, berderik ez. Ez dago berderik. Eta begira baituela silabak, Bai, aukera izango litzake, baina ez dator bat. Hau da, justo berde hitzarekin gertatzen zaitenaren, justo kontrakoa. Berde koinziditzen du, eta bai, denetari. Zuria, baina... Eta kloro horretan ikusten dira bi gorri tono bezala oso ohikoa da bi silaben artean tonalidadea aldatzea. Gorritan ari bagara ere, badago aldatzen da. K eta L elkartze horrekin, ez? Hori ere bidea bestera batera jartzen dutelako eta R-ak beti baduk indar bat. Klorofila hori, beste hitz bat ikusiko dugu? Bai, eta gainera, jarraituko dugu, hemen mendi ikusten dugu, ere berean idatziz irakurtzerakoan ikusten ditudan moduan, eta ez arraro egiten jarri ditudala bokalak eta minuskulak eta maiuskulak pixketa aldatuta. Hau da, nik irakurtzen dudanen izaten dudan sensazioa. Ni posible banuke horrela idatziko nuke eskuz. Bai, baina gero pentsatuko lukete gaizki okerre egin duzula eta... Hori da, baina niretzat hau da naturalena. Begira, mendia zari garela, begira, esperimentu bat egingo dugu. Mendi batera eramango zaitut. Bai? Bai. Aitortuko dugu lehen egin dugula esperimentua, ze gero, marrazkia ja eginda ikusiko dute eta orduan orain. Kontua da, itzulera bideoklipa, ez? Ezagutuko duzue, Peio Reparaz eta Erramon Martikorena, orain ikusiko dugu, bideoklip dotorea, Herri Urrats jaia iragartzeko egindakoa, orain urte batzuk, eta nez eta hor ilun agertu, egia daiek mendi batean daudela, Larrun mendian, eta Larrun mendia ezagutzen duenak, horiko xoriak ere bazekien, ez? Arek ere laket horregatik zuen, paraje horiek berde-berde direla, dotoreak, eta gara, guk bideo hau ikusita natura etortzen zaigu burura, natura berdea den horrekin, zuk zer egin duzu? Nik hartu dut abestia, eta pentsatzen du, Euskal Herriko xoriek bai ikusten dutela berdea. Orduan, kantua bere kolorekin margotu baino, hartu ditut bakarrik testurak eta berdetu dut. Hoi da, orduan lakidei eskatuko diegu, musika eta bai mantentzeko, bideokliparena abestian, girotzeko eta abestia gustatzen zaigulako, baina ikusi, haiek egindako bideoa ikusi beharrean, zuk zer horrek egindakoa. Hori da. Eta hala ikusi duzuzuk, itzulera bideoklipa. Bai, eta orain pixkatu ulertzen alda, aurreko bisitaldian ikusi genuelako nola sortzen dena bestia. Bai, gaineraztuk orduan ere santzen igun paisaiak zirela haiek, eta haure bada zuri abesti horrek ekartzen dizun paisaia. Bai, hau nola baitere bisita gidatu baten barna, bai bilbide bat, abestian den barrutik, zanen zen. Hemen gauza bat egin duzu, eta da hor mendiak dituen, Larrun mendiak eta dituen aldapak, hemen ez dira agertzen. Zuk zelaitu egin dituzu, ez? Bai. Lautu egin dituzu, mugimenduare ikusten da, ez dakit, behar bada Erramunena gehiago, mantxoago edo geldoago dalako Peiorena baino. Ez du koinziditzen horrela, exactamente. Ez da horregatik ez, baina hor ikusten da hori ez, osagai eta desberdinak badituela, eta ikusten ditugula bertetik marrak, horre agertu eta desagertu dabiltzanak, eta gero forma. Bai, hori da. Azken finean, abesti batean, jokoan sartzen dira hainbat eta hainbat instrumento, hainbat eta ahots, baina batzen direnean, emaitza ez da batuketa bat banaka doana. Baizik eta aurrekoan lagun bat egin nion adibide batean, guk dastatzen dugunean plater bat, da hainbat ingredienteren emaitza gure zaporean sentitzen duguna. Ezin dugu eran, orain bakarrik nahi dut azenarioa sentitu. Bueno, baratxuriek erran nabaritzen dela. Bai. Bai, baina azken beste motibo batzuengatik. Bai, baina, bueno, esan nahi dutena da azkenean, rezeta baten moduan, emaitza ez dela guztien batura segmentatu hori bezala. Ez dakit ulertu zaiten. Ulertuko ez gero. Bai. Bakizu zen bat ulertzen ari garen zuri esker. Bai, ez da. Mundua bestera batera ikusten daela, gaur gaina saioan ere alaxi aritu gara, munduaren koloretaz, mundu koloretsuago bat behar dugula, kolore guztiek dutela kabida, eta hori aste honetan anitzasunaren astean ere alaxi alderrikatuko dugu, eta zurekin ere hori egiten dugu. Mundua bestera batera ikusten duen jende asko badela, zorionez, eta hori ere pixkanaka ulertzen joango gara. Eskerrik asko, Carmele Gómez. Eskinatuta dago, kaskoekin edo betaurrekoekin, batekin edo bestarekin, zu beti bezain fin. Bai, bat saiatzen gara. Hori da, eskinatuta, eta badakizue bihar aste arte izaki, hementxe izango horrela, ohiko orduan, beraz, utxi bezegin, bihar arte, zintxibili, eta ongi izan.